Arratzaldean, hori etorri hori. Aztergaiekin hasi baginen, proposatzen dugu zaren-herritarrak aurkeztutako mozioa gaien zerrenda sartzea. Azkenengo gaizena galduko dugu. Lehendabiziko aztergaia COVID-19 kutsatzeko edo edatzeko prebentzio neurri gisa honako onartzea hala badagokio. Osoko bilkura hau ateak itxita egitea. Esatea, baimena eskatu dutela pentsatik argazki batzuk ateatzeko eta hori behin dugula bez eta ateak itxita. Bigarrena, aurreko bilkurari 2008ko azaroren bostekoa, dagokionak eta zidurroa onartzea hala badagokio. Badagokionik edo iradokizunik. Hirugarrena, alkatearen dekretuen kontrola. Nima desu batletu edo... Laugarren gaia, Debako udaleko bigarren zenbakidun kreditu aldaketa onartzea hala badagokio. Kreditu aldaketa hain justu ogasuneko batzordean landu genuen. Kreditu aldaketa hain justu ogasuneko batzordean landu genuen eta Daskal hau partida ezberdin batetik asakamboko fara aldatzeko 7.000 euroko partida bat, bigarrena Miramar Semaforoa jartzeko 20.000 euroko partida bat, udaltzen goaren kotxea erosteko 20.000 euroko partida bat, eta errementari mogel urbanizatzeko aurreikusita zagoen aurrekontua baino fiskat gehiago izango danez, 11.000 euroko beste partida bat. Orduan guztira, 58.000 euroko kreditu aldaketa bat izango ditzake, eta batzea eta errementari mogel aste honetan azteko hasiera horra izan, eta gauza hori martxan jartzeko aukera izango da. Bosgarren gaia, Debako udalaren eta Itziar Kauso udalaren arteko eskumen araubidea arautzen duen administrazio hitzarmena onartzea hala badagokio. Pasaran astean Itziar Kauso udalak bere osoko bilkuran hau batez onartu zuen, orain gure txanda da. Eta Itziarko mailan landutako hitzarmena izan dago, eta hemen ditugu bi haueak. Debako udalaren eta Itziar Kauso udalaren arteko eskumen araubidea arautzen duen administrazio hitzarmena. Onartzen baldin badugu, egia sinatuko duguna Itziarko oso alkateekin batera. Norbaitek ekarpenik edo adierazpenik egin nahi dugu dena dira. Ni bakarrik esaten dugu eta onartzen dugula eta nimari gure konbeni, baina nahi dugu gauza bat. Lehen esan dut bileran, baina hori
convenio que hoy firmamos establece las competencias propias y delegadas de la entidad local menor de Cía que regula su funcionamiento y que se encuentran recogidas en el decreto foral del 29 de enero de 2015, fecha en la que fue constituido. En el pleno del 30 de marzo de 2007, fecha en la que gobernaba PNV y de Barra Laucha, fue aprobada con los votos a favor de ambos grupos una propuesta normativa de funcionamiento con el voto en contra de H. Bildu y Cíaco Ausola. Durante estos años, el funcionamiento se ha regulado en base a la propuesta aprobada por nuestras legislaturas, si bien las discrepancias surgidas no facilitaron la relación entre las dos entidades. 6 años después de negociaciones a lo largo de los últimos meses, se han celebrado diversas reuniones en las que hemos participado con los grupos políticos y representantes de la entidad local menor. Desde la noche queremos trasladar que la firma de este convenio supone un avance y una muestra de ellos que la figura de nuestro programa electoral como puede ser. Nos preguntamos qué justificación tiene que en marzo no se aprobara y los que se oponían al documento ahora se lo aprueban. Por último, manifestar que la firma de este convenio es parte de un todo. Por lo tanto, esto no significa renunciar a nuestras ideas respecto a la territorialidad, cuya modificación fue solicitada a la Diputación, presentando un documento correspondiente y que se encuentra pendiente de resolución. En base a todo lo expuesto, pensamos que quedan temas por resolver y por lo tanto no asistiremos al acto institucional al considerar que no es el momento de realizarlo. Queremos reconocer y agradecer el esfuerzo realizado por todas las partes, siendo esto la única manera de que ambas entidades trabajen conjuntamente por el futuro de la nación. Hainaren dugu irakurri, gure proposta egiteko eta biharrez goazela justifikatzeko o esateko zergatik goaz. Baina hartzen dugu gobierno. Bueno, nosotros sí que sí vamos a hacer el convenio, vemos que ahora se ha logrado con el esfuerzo, la colaboración y el acuerdo de las fuerzas políticas. Yo creo que eso es motivo de celebración y va a constituir un poco los pilares del desarrollo de la ciudad local menor. Creemos que es importante destacar ese nivel de consenso y lo vamos a apoyar porque va a constituir una normalización de la relación policial. Creo que es el momento y vamos a estar también en esa firma mañana en el acto. Que vamos a hacer poco. Bueno, pixkat, iniok esan badakin ados baita ere, normalizaziorako bide bat, eta zuek hori aurretiko kion bileran ere aipatu duzue. Eta pixkat ero eta aipatu nahekin horrein erantzunez edo, egisa da, hitzarmen hau azkenean, guk iruditzak da importantia dara bintzat, adostasun bat egitxe gara, gutxieneko zea hori bada ere, lehenengo pauso hori bintzat ematea egitxe gara, eta Bilduk 2018ko martxoko pleno hartan kontra bozkatu zuen, hitzarmen honetan beste batzuk ere sartu dira, beste puntutxo batzuk ere sartu dira, eta igual lanketa ere iteko beste modu bat izan da, beste lehen bileran aipatu dugu, beste konfiantza zea bat eratu da baita ere, eta ikuste duna da baita ere, debatu dara, edo kasu honetan igual udal gobernuak Ausobaldeko ordezkariekin ere inditu bileretan eta asmoa izan da bintzat puntu aman komunak biltzia denonak dianak, bai hemen dauden ibalderriak eta bai diaienak, Ausobaldeko ordezkarienak, eta bintzat hasiera puntu hori bintzat markatzea. Eta hau da hasiera puntua, eta biharko adierazpenean ere esango dugun bezala, lehenengo pauso hortatik lanean jarraitzeko behar hori egongo da, dudai gabe. Eta talde bezala ere, bintzat eskertuta gaude, ondan borondate hori gutxienez, bai udal bat osatu den hiru alderdien ganik, eta oso galetik anorduan. Nik uste eman zaiola hori garrantzi gehiago elkar ulertzea ikustak geixo, eta horra segiko dugu, ikusuko ze garapena dugu. Esan dugu, baloratzen dugu zondo zerretik, azkenean landatu dugu eta aia horrela doztazen. Baina gure diferentzia da azkenean, guretzako da pauso bat, eta ez dugu ikustera inbeste zaratatzen behar, zarata hori beste egin behar dela, eta diputazioan
nola egin da, nola bidea. Gaia pixat egonobiltze aldera aipatzea egindako proposapena baiaren lanketa zela egin behar gendu, elkarrizketak baita ere oso ugagarekin alkatetzatikan, baita ere batzordean, edo alderdi politiko guztiekin. Den ustez ez gure burua zorion behar dugu, gure burua danona esaten dut esfortzua danokin dugulako. Azkenean, gai honek tirabira handiak sortu ditu iraganean, tirabirak sortzen ditu baita ere, ez da gai eroso bat. Edozein posiziotatik, alderdi politikoen posiziotatik, baina baita ere erakunde edo bi administrazioen ikuspuntutik baita ere. Orduan nik hemen gehien nabarmenduko dukena da talde bakoitzaren eta baita ere erakunde bakoitzaren gogoetak eta jarrera aldaketak ekarri dula konfiantza bat eraikien izatea, sumatu duguna bilera egiten jungean enean, eta eskerrak ematea baita ere bat ere guztiei, kolektiboki egin lana izan dalako, eta hori xebera, nabarmentzea izaera kolektibo hori eta bizkat udalerriaren ikuspegitikan eta udalerriak berak ditun beharretatikan, administrazioaren kudeaketari dagokionez, diruaren kudeaketari dagokionez, eta ez da bai dago dago. Eta hor, erabat konpartitzen dut, eta bizkat biharko ekitaldiaren asmoa zen, Debako herriari, Itziarko herriari, udalerri osoari erakustea pauso bat eman dugula, oinarri bat finkatu dugula elkarrezketan jarraitzeko, ez da behin-betiko irten bidea, egitik inora, eta zalantzaren gabe maigainean daude, eztabaida batzuk, lurraldetasuna kasu, hala ere, saiatu behar eta iruditzen hori dela akordio honen gako garrantzitsuenetako bat, saiatu behar eztabaida dauden gaiak edo akordiorik eza dauden gaietan, oraingoz alde batera uzten edo muntzokatzen akordioan saltzen joateko, orduan lurraldetasuna bezalako eztabaida eta aldundiak eman beharreko erantzuna baiatuko da, baina horrek inongo eraginik ez dauka hitzarmenean, eta nire ustez hori bizkat bihar herriari erakutsi nahi duguna, gure lanaren adierazle. Baina hori besterik ez eta karpena oso ongietorria. Oskatuko dugu Olenko Oskar. Abstentzioak, ez dago, kontrakorik ez dago. Ziklaren gaia, 2019an lankidetzarako onartutako proiektu baten aldaketa onartzea ala dagokio. Azkeneko osoko bilkuran ere, ekarri genitu bi proiektu onartzeko, horietako batek eskatzen dugu pixka bat gehiago luzatzea abendu arte izan dara. Azkenean izan dituzten arazoak onditu indialako eta martxo arte luzatzea. Berdine izango zen, baina denbora gehiago ematean proiektua garatzeko. Batzordeak iritzea eman zion, eta buskatzen. Batzordean esan dugu iritzea, eta gaude eta Adosotaz, zazpigarren gaia, 2020 urteko enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituenak gauzatzeko Elgoibarko, Soraluzeko, Mendarreko, Debako eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena sinatzea ala bada. Lehenik ez dagoela irizpenik, batzordea ez da azkenean egin genulako eta material
guztia ostegunean iritzi zitzaielako gizarte zerbitzuetara. Aurreko osoko bilkuran onartu genitu 2019ko eta aurtengoa behintzat denbora onartzen ditugu eta izango zen pasaren osoko bilkuran egin den bezala, aurten egin dugun enplegu plana hitzarmen hau egoerako udatzen dugu. Zortzigarrena, Eusko Jaurlaritzari Udaletzako esoiko funtsa berezi gehigarria eskatzeko mozioa hartzea da. COVID-19 pandemiak sortutako krisiak gogor eragin du udalen egunerokotasunean eta batez ere udalek 2020ko eginiko aurreikuspenetan. Udalek beraien aurreikuspenak alde batera utzi eta beste lehentasun eta berriztan batzuei egin behar izan diogu aurre, herritarren osasun segurtasuna bermatzeko neurriak hartzea adibidez, garbitasunean zerbitzu gehigarriak ezartzea, gizarte politiken arloan sortutako beharrizan berriei erantzutea, berrietako komertzio eta zerbitzuei laguntzea eta abar. Alarma egoeraren ondorioz, udal zerbitzu asko bertan behera uzteak ere galera ekonomikoak eragin ditu udaletan. Inbertsioak berrantulatzeaz gain, udalek diru-sarreretan ere aldaketak jasango ditugu. Batetik, tasa eta prezio publikoen bitartez lortzea aurreikusten genituen sarrerak murriztuko direlako, eta bestetik foru finantza funtsaren bidez jaso beharko genuken diru kopurua ere asko murriztu delako. COVID-19 krisiak behar berriak sortu ditu eta erakunde publiko horiei erantzutea behartuta gaude. Udalak herritarren gain gertuen dauden erakundeak izanik, momentu honetan, gure gaitasun ekonomikoa bermatzea oso garrantzitsua da. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzak udalentzako ezbeko funtsa berezia sortzea dagokio gutxienez ondorengo udal premiei erantzuteko. Udal zerbitzuetan izaniko galerei aurre egiteko. 2. Udalek zerbitzuak eta langile postuak telelanera egokitzeko gastuei aurre egiteko. 3. Herritarren larrialdi egoerei aurre egiteko. 4. Arrakala informatikoa aurre elikadura zen udal eskumenekoak ez diren beste gai batzuetan udalek egindako inbertsioengatik sortutako gastuak ordaintzeko. Eta 5. Hezkuntza eta osasun arloan udalek sortuko zaizkien beharrizan berriei aurre egiteko, adibidez eraikinak egokitzea eta garbitasun neurrian zorroztea dakartzan kostu gehigarriak. Bestetik, Europar Batasunak ere funtsa bereziak iragarri ditu datozen urteetan izango ditugun erronkei aurre egiteko. Eta COVID-19 izurritzeak areagotutako krisi ekonomiko eta sozialaren ondorioak berreraikitzeko. Erronka horiei tokikotasunetik ere egin beharko zaie aurre. Eta horretarako ezinbestekoa da udaletara funtsa horiek heltzea eta udalek aniztasun osoa kontutan izanik dagokion ordezkaritzaren bidez funtsa horien lanketan zuzenean parte hartzea. Nafarroako gobernuak albideratu duen bezala. Debako udalentzak beraz ondoko adostuna eta adosten. Batetik, Eusko Jaurlaritzari Euskal Autonomia Erkidegoko udalentzak ezohiko diru funtsa berezi bat sortzea eskatzen dio, udalek COVID-19 krisiaren ondorioz jasan behar dituzten gastu hauei aurre egiteko. Udal zerbitzuetan izaniko galerei aurre egiteko, udalez zerbitzuak eta langile postuak telelanera egokitzeko gastuei aurre egiteko, herritarren larrialdi egoerei aurre egiteko, arrakala informatikoa aurren elikadura zen udal eskumenikoak ez diren beste gai batzuetan udalek egindako inbertsioengatik sortutako gastuak ordaintzeko, eta hezkuntza eta osasun arloan udalei sortuko zaizkien beharrizan berriei aurre egiteko. Eskatzen dugu baita ere Eusko Jaurlaritzari Europatik datozen funtsen 30% udaletara bideratua izan dadin bermatu dezala. Eskatzen dugu baita ere Eusko Jaurlaritzari Europatik datozen funtsen banaketa zein lanketa garatuko den guneetan Euskal Autonomia Erkidegoko udalen aniztasun osoa ordezkatua izango den ordezkaritza bidez parte hartze zuzena bermatu dezala. Eta laugarren puntu bezala Euskal Ebazpena Eusko Jaurlaritzari jakinaraziko zaio. Greban 2008ko abenduaren 17. Nosotros no vamos a aprobar la moción. Creemos que es una moción política y el fondo es atacar al vecino de la masa.
poner datos, no podemos pedir ya que el sistema de financiación de administraciones está basado en una financiación compartida. Esto quiere decir que esta crisis el incremento de gastos sobre todo ha ido a sanidad, educación, al sistema productivo y a servicios sociales. Estos gastos procederán al gobierno vasco de diputación. Este año y el próximo año creo que tenemos capacidad de endeudamiento en los ayuntamientos y realmente creo que es positivo. Entonces, en ese sentido, creo que los ayuntamientos tienen un músculo propio como para poder desarrollar presupuestos acorde a sus necesidades. Creo que no se trata tanto de quién gestiona los fondos, hablando de los fondos europeos, sino cómo se gestionan y qué se emplea. Creo que ese es el fundamento. En ese sentido, nosotros no vamos a hacer. Vamos a firmar muertas. Aldeko bozka. Abstentzioak. Aurkako bozka. Bederatzigarren gaia sare herritarraren mozioa. Sare herritarraren mozioa, izan bidea. Behin ere, Euskal Preso Israelek bizi duten egoerari duten bidea eman behar zaioa adierazteko, urtarrilaren 9an Euskal Herriko herri eta auzoetan kalera aterako gara konponbidea berrezkoa dela adierazteko. Nolabide honetan, urratsak ematen jarraitzeko asmoa dugu. Bidea egiten jarraitzeko. Zoritxarrez, oraindik hemen 100 preso etxetik 100 kilometrotara daude. Oraindik ere, presoen gehiengoa lehen graduan, edo zigor graduan daude. Oraindik ere, emakume presoa bakartua jarraitzen dute. Egun motxiladun haur inguru daude eta preso gaixoak eriotzera arte espetxean mantentzen dituzte. Azken finean, oraindik ere, guztia ahalbidetzen duen salbuespeneko espetxe politika indarrean dago. Gainera, bizi dugun egoera berezia dela eta espetxean ez dago distantzia sozialerako aukerarik, ez eta osasun segurtasunik. Kanpo komunikazioa murriztuak izan dira, gisa-gisak eta etenak. Aurrera izanik, udalbatzari honako mozioa martzea eskatzen diogu. Bat, Debako udalak, elkarbizitzaren baitan aurrera egin ahal izateko Euskal Preso politikoen ezartzen zaien salbuespeneko espetxe politika bertan behera utzi eta presoen etxeratze prozesu abian jartzea ezinbesteko dela adierazten du. Bi, udal honek, urtarrilaren 9an Deban egingo den mobilizazioa parte hartzeko deialdia egingo du. Hiru, Debako udalak, balkoi nagusia, urtarrilaren 9ko mobilizazioaren berri ematen duen kartela ipintzea onartzen du. Modu honetan, sareren alderrikapen hauekin, bere adostasuna adieraziz. Deba, 2008ko abenduaren gu talde bezala, mozioa ikusten dugu puntu batzuk gaudeakoz eta bestiak inez. Egin behar bada osoa, ez dugu onartuko, baina nahi dugu esan, egiten badugu puntoka, dakagun baki, lehenengo puntua onartzen dugula, bigarren puntuan gu beti esan dugu udaletxean eta nasakin behar tema hortan eta gure militanteak eta gure jendeari beti esaten dugu libertad erakabena egiteko eta gure ere esan genuen zerbait ez dugula pentsatzen udaletxea egin behar dugula hori eta gero mantentua da nire betiko borroka. Egiten badugu puntoka, batekin adoz eta bestiak ez. Eta bestela egiten badugu aldoa, ez dugu onartu. Nosotros compartimos su integridad, el contenido de la moción y creemos que es hora de resolver una situación justa como esta. En consecuencia, lo vamos a apoyar, pero mostrando nuestra discrepancia en el punto 3.
dicho Pedro. Creemos que tiene más peso uno que el otro y vamos a votar a favor. Bueno, nik esan, gero, bigarren puntuan esaten dara beste adierazpen batzutan eta beste aldarrikapen batzukin bat egiten duenean dola, bat egitea ere, hori eskatzen da. Ez da, ados nagola, Azkenean, bere postura erantzungo du, eta listo. Baina, parte hartzeko deialdia egingo da. Ikusten dugu tema bat betiko postura. Horrela ikusten dugu beste gauza bezala eta berria da gauzaz. Ados gaude presoen egoera nola da, eta baina ikusten dugu horretzea egingo da jendea ados, eta bestea ez da ados. Horretzea gure egia da horregatik ikusten dugu, eta horregatik nahi dukeri puntoka, baina eta gero barrikoa da betikoa. Uste da, igual que el punto hori, bokatu, eta ya está, ez dela, beti un punto dugu guzti guztietan gauza bekinak. Ustez, pixa zalantza sortu zeikera da, ez da talde politiko batek ekarriak, gutxiko baino, bai da argia da, bide luzekoa, eta nama bat dugu zer da egitade dago, erdientan. Ustez oso posgarria da lehendabiziko puntuak dalan bat egitea, higarren agunatzen dut, beste mobilizazio batzuekin bezala indarkeria aurkakoak, edo beste edozein izan daitezken bezala, eta bakoiaren ere hortxenak hau kontua da, herritarren eskarria da lehenean, bere osotasunean mantendu behar dula da ere, zatea, bere ustez beti dala hobeto aldanean, bintzat adostasuna daukagun puntuetan horiek batzea. Baina kasu honetan, ulertuko ezue horrela boskatzea. Gure postura zarela egin. Bai. Hortaz boskatuko dugu, aldeko boskak. Abstentzioak, aurkako boskak. Eta hortaz, berizarrenako azkenengo behira hartzen dira, bagabenera, eskari eta galderak, badago eskari eta galderarik. Sí, una pregunta. Sobre el tema de los pisos turísticos. Nos han acercado los propietarios informándonos que se estaban llegando las licencias que estaban ya activas y que desde hace unos cuantos meses no pueden explotar los pisos turísticos, por lo cual el negocio lo tienen parado. No sé en qué punto está esto, si es una práctica que se hace habitualmente, porque sí se comenta en la Comisión de Gobierno que algunas licencias hasta sacar una ordenanza definitiva de los pisos turísticos se les iba a denegar, pero lo que no sabemos o lo que no somos informados de esto, de que las licencias activas se estaban denegando la posibilidad de explotación. ¿Estás informado? Egoeraren azalpena da, lege bat atera zala, eta lege horrek lekua ematezun pisu turistikoak ezartzeko. Euskal Autonomia Erkidego osoan. Herri gehienetan, hirigintza antolamendu plan orokorran arabera egoera ezberdinak ematezian, eta horixe dela da gure kasua, gure arau subsidiario edo hirigintza plan orokorrean ez dago ikusita zehazki memoria zarinez, baina estetizien, abokatua edo horako lan zehatz batzuez aparte ez du hori ikusten bestelako erabilera ekonomikorik etxe bizitzetan. Legean berriak bali ordea. Hortaz, guri aiatu zitzaien gunean gaia, zintzirik zijoala ia bi urte, erantzun bat ematera behartuta ikusi genuen gure burua. Gai
arduratxua zan, ez edo deserosoa gutxienez, landu gendun zegokion teknikariekin, kasu hortan arkitektoakin, eta arkitektoa txosten bat egin zuen eta beste bat egin zuen, eta berak bere txostena gure herriko antolamenduko plan orokorrean oinarritu zuen. Horren arabera, bere interpretazioa argia zen eta adieraztezun ez zala posible erabilera ekonomiko hori ematea etxebizitzei. Hortaz, ez estatu egin ziren, hau da, automatikoki erantzuna ez ezkoa zen. Hoiesek bera dira, ez da gehiago edo hoiesek behaiek dira. Kontua da, prozedura da, legea lekua ematen die, partikular horrek edo interesdun horrek eskatzaileak eskatu egiten du, eta Eusko Jaurlaritzak parte interesduna danean udala informatzen du. Udalak informazio eman behar du bere araudiaren arabera inolako kontraesanik edo legean gabeziarik eman daiteken edo ez. Orduan, hortik abiatuta, guk erantzun egin genion Eusko Jaurlaritzari lehen ez bezala. Eta irakurketa zan, ez zagoela erabilera portarako lekurik. Hala ere, gehiago adieraziko dizut, bildu ginen, zeran talde politiko guztiekin bilduko zioa adierazi zuten, lehenago alkatetzarekin ere bildu ziren, orduntxea azaldu nizuen gaia zertan zan, zentzu horretan ez da ezer aldatu, egoera berdina da. Kontua da, irek esaten dutela, denbora guztietan, kaltorik jasan dutela. Hala ere, jaso dugu interesduetako batzuk talde batean bildu dira, edo batu dituzte indarrak, eta haiek izan dira gurekin harremanetan jarri dianak, uste eta maost etxe bizitzaren ordezkari lanetan aritu zianak, eta zuzendu zuten eskaria eta kexa beste instantzia batzuetara. Eta hortik, heldu da udaletxera pasaten astean, txosten bat, lehiaren Euskal Agintaritzatik, azaltzen duna, agintaritzarek azaltzen duna da, kompetentziaren ikuspegitikan, lehiaren ikuspegitikan kontrako egoerarik sortzen da, eta eta adierazten duna da, gure hirigintza plana zaharkituta da, gure arauaren oinarria dela moldatu behar dana. Baina orain arte bazirudien zala arkitektoaren interpretazioa okerra edo nahikoa sendoa ez zala argudiatzen zuten. Baina badirudi ez dela hori arazoa, baizik eta interpretazioa egokia da. Kontua da, guk lekua egin beharko geniola gure hirigintza antolamenduko plan orokorrean Eusko Jaurlaritzak duela 2 urte onartutako lege hori. Orduan lana daukagu, hirigintza plan orokorrean aldaketa puntual bat sartuz eta ondoren ordenantza bat garatuz, edota hirigintza plan orokorra bere osotasunean landu eta buruan txertatu. Zalantzari gabe bigarren asko zen luzeagoa izango zen eta ez da egun eztabaidan gauden errealitateari erantzun bat-emateko modua. Baina ni prest nago uste dute alderdi guztien batean landu beharreko gaia dela, gure herriko errealitatean eztabaida gai bat dela, orduan horixe dagokion batzordean edo tokian eztabaidatu dezakegu eta pixka posturak ikusi, jakiteko ere nola egin aurre udal bezala daukagun errealitate